eramazu gabontan. Idazleak, tamaina eta dentsitate ezberdinetako tramen bidez, argi ilunezko agertokiak eraikitzen ditu bere narrazioetarako. Eta fikzio horien guztien biltegi zein gotorleku dira liburutegiak. Gaurkoan gainera, Bea Salaberriren Mesfida zaitez liburua hitz egiteko agertoki bikaina. Bea, bigarren liburua? Bai, bigarrena. Liburu mardula, dakazu, eleberria. Bai. Aurreko Baionak badaki ipuin liburuaren ondorengoa dator. Bai, beste estremorat jo dutela uste dut. Lehenean narrazio oso laburrak baitziren eta hemen narrazio bat eta bakarra, baina asko luzatu dena. Bai. Baionan gaude. Baionan gaude. Izango du indarra novelan eta lekua eta testu ingurua historia guztiari jarriko dio Baiona txipiak novelari. Bai, orduan pertsonaia nagusia Laurendia izanen da, Laurendia Baionan biziko da, eta Baionako dekoratu hori izanen da gertakarien eszenatokia, Baiona markatua izan delako hainitz bai paisaiaren aldetik eta bai hor egon diren jendeen aldetik garai konkretu batez, entzuzen ere borroka armatuak irauten duen tarte hortan eta bukatzen den tarte hortan ere bai. Beraz, niretzat naturalki etorri da autua Baionan kokatzea. Paisaia hortan, garai bateko lekuekin eta garai bateko gertakariekin. Memoria ariketa lan handia, egin duzu, Bea? Bai, iduritzen zitzaidan importantea zela jende xumearen lekukotasun bat jasotzea eta jasotzea karrikan egunerokotasun hortan gertatzen altzena eta baita ere jendearen etxean, jendearen gogoan izaten altziren gogoetak, gertakariak, gora berak eta hortik tiratu dut. Esango dugu, emakume bat, Laurendia, izango da protagonista, eta purtsuet, beste begirada batetik kontatuko dugu azken urtietan gertatutako tarte historiko bat, esaten gabiltzena. Bai, hor gauza hainiz jadanik dokumentatuak dira, beraz edo kroniketan, edo historia liburuetan, eta bada beste jende multzo bat, ez dena zuzenean presondegitik pasatu edo lotua izan borroka armatuko lehen lerroko ekintza hoiei, jende bat isilpean gelditu dena, eta nik nahi nuen hoien lekukotasuna ekarri iduritzen zitzaidalako hoien historia txikian ere historia kolektibo handi hortan parte hartu zutela. Ingo dugu, horri buruz. Euskara irakasle zeu, urte asko, euskal filologoa eta euskara irakasle lanetan, Ipar Euskal Herrian ekan. Zer muz doa? Zer egina? Badago... Bada zer egin. Bada lana? Bada lana, bada gauza hitz egiteko, euskara erakasteko, euskara hobetzeko, eta ere literaturaren ezagutarazteko eta jendea hurbilarazteko euskal kulturaren mundu hortarat, eta hortan saiatzen gira. Eta baditugu gure lorpen txikiak ere aitzinerat akuilatzen gaituztenak beharrik. Laurendiak lagunari jarraitu zion isilik, jakin gabe egiazki beldurtzerik baote zuen. Ez eta xuxen zertaz. Bea izenetik, Mesfida zaitez, sartuko gara giro baten, argi ibili beharrekoa, mesfidantzaz betetakoa, baina laguntasun eta elkartasunez betetako giro bat be bai. Bai, pixkat bietarik izanen da, eta tituluak labur biltzen du, liburuaren hasieratik bukaerarat egonen den giro bat, pertsonaiari anitzetan eganen diote mesfidatzea. Pertsona desberdinek eta behar bada helburu desberdinekin. Batzutan erraten duzuna laguntasunez, hobe beharrean, abisu moduan eganen diote, eta beste batzuk behar bada manipulazio asmo batekin ere erabiliko dute hori, mesfida zaitez. Eta hainbat aldiz itzultzen da, hainbat pertsonen gandik, eta titulua hautatzeko orduan
orain iduritu zitzaidan ongi labur biltzen zuela giro hori, eta jendeen arteko harreman hori ere biltzen zela hor, bi hitzoietan. Pare bat hamarkada edo hartuko dizkio kontakizunak protagonistari. Laurendia esan dugu, neska bat landeremutik, Batxe Nafarroatik hirira Baionara etorriko da, ikastera, zenbat gauza esan daitezken bere historia kontuan izan da, ezta? Etxetik, etxeko arazoak bebai kontuan izan da, askatasun beste giro baten murgilduko da Baionan ikastera datorrenien, eta giro horrek, begiak zabalduko dizkio egoera politiko konkretu bati dagokionez. Eta purtsu bat hasiko da kontakizuna hortik, eta zeuk ere argi izan duzu liburu idazterakoan bestelako ikuspuntu bat eman nahi zeluela, eta bestelako protagonista bat izango zela liburuan. Bai, orduan, protagonista hori hautatu dut, iduritzen zaidalako literaturan ez dela hainbeste aipatu orain arte emazteen parte hartze hori kontestu hortan, ez kontestua borroka armatuaren kontestua iparraldean. Badakigu lekukotasun batzuk egon direlako hainbat emaztek parte hartu dutela hortan, baina hainitzetan gelditu dira bigarren legoan edo aipatu gabeak, eta aldiz lehen legoan edo historia liburuetan gehiago aipatu dira gizon ibilbide batzuk politikarienak edo etako kide ospetsu batzuenak, edo beraz alde heroiko bat atxematen nuen aipatzen zela hainbat likutan, baina aldiz beste historia mota bat, pertsonalagoa, intimoagoa, hori iduritzen zitzaren falta zela. Eta nik banekien egon zirela jende batzuk, emazte batzuk, ez bakarrik emazteak, gizon batzuk ere, laguntzaile moduan aritu zirenak. Laguntza sare horretan, ez da? Etxeko ateak zabaltzen esate baterako? Hori da, laguntza mota bat ekartzen, laguntza txiki bat, baina beraien laguntzaren bidez beste guziaren laguntzaile ere egon direnak. Orduan, behar bada, bigarren mailan edo itzalean egon direnez, batzutan ahazten ditugu, eta hori nuen pixkat argirat ekarri nahi, iduritzen zait badela hor zerbait bizik interesgarria jende horien ibilbidean, abiatzen direlako maiz, zuk erran duzun bezala, baserri mundu batetik hiri mundu batera, baina nire kultura batetik beste batera, bizi modu batetik bestera, eta ibilbide iniziatikoak izaten dituzte denek. Eta hori zitzaidan nire interesgarria, zerk motibatzen du pertsona bat bere eremutik alde egitera, eta zek ekartzen du gero engaiamendu batera. Nik eganen nuke hori dela batez ere liburuaren gaia, engaiamenduarena, eta nola jendeak hartzen duen engaiamendu pertsonal bat, bere biziaren hobetzeko, baina nire kolektibo bat, beste guziena ere aitzinatera mateko, eta hori zen kontatu nahi nuena, eta nahi nuen pertsonai txiki bat, xumea. Epikotasun domestik hori, ez da? Bai, nik netzetan erabili dut espresio hori, baina pertsonai bat bere intimitatean, eta kontatzea, hori, ze sentimendu, ze motivazio izan du, beraz, elkartasuna, batzutan beldurra, batzutan frustrazioa, eta nabardura guzi horiek nahi izan ditut bildu historia hortan. Bueno, nik azkenengo, edo aurten irakurri deten azkenengo liburua Eider Rodriguezen Eraikuntzarako materiala da. Liburu asko gustatu zait, asko gustatu zait nola idazten duen. Bere bizipenetan oinarritu da, azkenean unibertsala dan gai bat mahai gaineratzeko, alkoholismoarena. Nire ustez gai hau oso, gizarte mailan oso normalizatuta dagoen gai bada, baina hausnarketa bat egin beharko genuke gai honen inguruan, eta nolabait beak guzti hori jartzen du, edo taularatzen du liburuan. Eta bestalde ere, guraso bezala, pixka bat hausnartu arazi dit ere, ze erantzukizu daukagun gure seme edo alabekiko ere, azkenean gu behaientzako eredu bat gehalako, eta nolabait ez da askotan zer esaten da, baizik eta zer egiten dugun, behaientzako adibide eta eredu, eta hori ere, horren garrantzia ere nolabait kontutan izatea ere bai eraman nau, liburu honek. Aldaketa baten kronika izango da,
sekulako aldaketa dago liburu hasieratik amaierara, gainera bizi izan duguna, segurazki protagonistaren adin berbera izango dugulako, guk ze giro 2000 urte horretan Lizarra Garazi batetik etorrita esate baterako, giro politikoari dagokionez, ze amets, zenbat gauza egiteko, eta apurtxuet desarmatzearen ataritan edo amaituko da liburua bebai, zenbat aldaketa, zenbat urte, nola aukeratu zeuk bea kontakizuna nola egingo duzu, lehenengo zatia eta bigarrena izango dituelako, oso ezberdinak, bata eta bestia? Bai, orduan lehen zatian gehiago Lizarra Garazi akordioaren garaian kokatzen gira. Lizarra Garazi garai hori biziki ambizio eta baikortasun garai bat izan zen, hainbat mugimendu sortu ziren eta esperantza handi bat ere sortu zen, eta hori gauzatu zen gero gizartean, adibidez Baionan, hainbat mugimendu orduan sortu zirelako, hainbat elkarte, oraindik ere hor direnak batzuk, beste batzuk desagertu dira, baina izan zen horreko zerbait giro bat eferbezentea eta hor hainbat gauza atera ziren. Beraz, nik hor kokatu dut hasiera, ilusio garai hortan eta batez ere ondoko hilabeteetan izanen den desilusio hortan, eta zek ekarriko dituen pertsonaia horiek borroka armatuaren autua edo borroka armatuaren babestearen autua berriz egiterat. Eta hori lehen batean, eta gero etorriko direlako ere garai behar bada gogorrenak, errepresio mailan, ekintza mailan. Alderdian legea esate baterako, eta ilegalizazioak, eta, bueno, jende asko etorreko da iparraldera bebai, atxiloketak. Bai, garai horretako hemerotekak begiratzen ditugunean, gertakariak badira egunero, eta hilabetez hilabete errepikatzen dira, eta dela, aipatu duzuna, alderdien ilegalizazio gauza horiek, asteetan zehar aipatzen zirenak, gazteak etortzen zirenak ere egoaldetik unat nire adineko gaztea initz, etorri dira giro hortatik ihes eginez, eta egia da garai horrek ematen duela zerkonda. Zergaitik kontatu? Hau, noiz etorri zitzaizun ideia, bai, kontatu beharko nuke eta eleberri baten bildu hau? Orduan, konkretuki izan zen bazkari bat, nire lankide batzuekin, eta hoien artean baziren preso senide bat, ieslari bat, eta pertsona pare bat gehiago, eta hasi ginen aipatzen garaiko mugimenduak nola ziren. Eta 2012-2013 inguru hortan izan nintzen, eta jendea hasten zen aipatzen memoriaren lantzearen beharra, eta hor batzuk bazuten arrangura bat, nok jasoko du nire historioa, ez? Ni Iruñan sortu nintzen eta gero alde egin nuen, eta orain hemen naiz, nik nire senidea handut, eta ni ere ari naiz momentuntan sofritzen, eta hori guzia nola eginen dugu, hori nunbait jasotzeko eta pasatzeko beste belaunaldiei. Eta hor piztu zitzaidan ardit txiki bat, eta gero emeki joan zen ahazten, eta kontzientzia hartu nuen gauza batzuk ahazten direla oso laster. Memoriaren lana ahaztearena da. Eta orduan, urteak iragaten zirenean, 4-5 urte, eta ja ez ginuen gehiago joitzen Lizarra Garazi, ez ginuen gehiago joitzen ezakitzen gertakari, Baionan ere hasi ziren lekuak aldatzen, karrikak, ostatuak desagertzen, beste izen batzuk hartzen, bai geografikoki eta bai alde intelektual edo batetik gauzak biziki fite aldatzen ari ziren, eta nik banuen sentsazioa gauzak emeki antziko zirela, ez baziren jasotzen. Eta behin ideia izan da, behan nola antolatu guztia esan dugu, pertsonaia bat asmatzen duzu, fikzioa dalako, baina noski errealitatean jarri behar da, eta errealitateko kontakizunak daude, eta esan dugu, Baiona, izango da eskenatoki nagusia bebai, garaiko musika, garaiko albisteak, garaiko gertakariak, horrek guztiak daukan lanarekin, hemeroteka, aipatu didazu, hemeroteka lana, lekukotzak nolako izan da, onelako lan erraldoi bat esango dugu, gainera, 400 orriko novela luze bat idazteko lan hau. Bai, nik astapenean irakurri dut gaiari buruz
beste elaberriak, idatziak izan ziren beste obra batzuk. Hemerotekak alabeharrez bilatu dut behar nuelako nire liburua girotu ere gertakari historikoen paraleloan koherentzia bat izan dezaten ere liburuan kontatuek eta errealitatean gertatu zirenek. Eta hori izan da irakurketa lan handia, hasi baino lehen, eta gero beti etortzen zen detaile bat gehiago. Kasualitatez irakurtzen nuen artikulu bat edo ikusten nuen elkarrizketa bat, ez dakitzein militanterena, eta beti bazen detaile txiki bat, bai, egia, hori seguraski hola zen eta ordan sartu beharko dut. Ordan bazen lan bat hasi baino lehen, baina gero biziki zaila da gelditzea, ze nahi nuen joan detaileetan aski urrun, izateko aski fidagarria, aski sinesgarria, eta gauza batzuk ala beharrez behar ziren berriz sartu. Jean Benameren, Las Retrasadas. Hiruzpalau aldiz irakurri dut, uste beste hainbestetan ere irakurriko dudala, duela 24 urte idatzitako liburu bada, novela labur bat, ama eta alaba baten arteko historia kontatzen duena, oso era hunkigarri eta poetikoan, eta hitz guztiak zerbaitegatik daude testuan. Eta, bueno, asko erakartzen dauen gaia eta novela da. Liburu astoragarri bat izan da niretzat Mohamed Bagar Sarren La memoria más recóndita de los hombres. Egia esan, Goncourt saria irabazizun okerrez baldemanago orain dela 2 urte, eta orain dela gutxi irakurri dut. Netzat izan da deskubrimentu bat, 31 urtekin oso autore senegaldar bada, eta barrua gauza asko batekan asko ukitu diten liburu bat izan da. Idazle nahi eta ofizioari buruz gogoeta asko egiten dituna, baina ez dakit ikuspegi teoriko batetik, eta bizipenetatik eta baita ere tradizio oral batetik abiatuta, eta asko gomendatzen duten liburu bat. Liburu postari bat, zalantzai gabe Edward Lear, beha izan zen bai marrazkilaria eta bai alako poeta, ez dut alako poeta, ze benetan izan zen nonsens poeta bat, poesia absurdoak egite zituen, eta zaukan oso umore berezia, umore batzutan oso beltza, eroa. Eta oso gaztetatik, bere jarraitzailea izan naiz, berari buruz asko irakurri dut, eta miresle bat naiz, ez? 100 urteo zeizen bat hiltzala. 100 urte geroago bere miresle bat. Edward Lear. Beinola agure batek Kamtxakan oso txakur gizena zeukan. Haren ibilera ahatetsua bihurtu zen eredua altxua. Txakur gizen guztientzat Kamtxakan. Lan luzea eta gogorra izan da, eskerren atalean esaten duzu, batzutan, eskerrak emon ez da ondoan izan ditu danei, batzutan oso luzea egin zaidalako guztia. Bai, aspaldian hasi nuen, ez dute ganen 10 urte, baina pentsatzen dut lehen ideia eguru horietan hasi zela, eta gero egin ditut hainbat zirriborro, izan da ere borroka bat nire buruarekin, batzuetan gauza batzuk moztu, beste batzuk berriz sartu, eta lan luzea da denboran, gero intentsitate desberdinarekin garaien arabera, eta baina nik gogotik egin dut, eta biziki laster sartu naiz pertsonaia horien bizian eta entxeatu asmatzen ze pentsatuko zuten, zer eginen zuten edo zer ez zuten horrela eginen. Eta hori gustatu zait, pixkat antzerki batean bezala asmatzea pertsonaiek nondik norate eginen duten. Eta hala, gero bai ondoan segur badirela sakrifizio txiki batzuk. Pertsonai asko daude.
pertsonaia asko daude eta ari asko dakarte pertsonaia bakoitzak, baten bat hegoaldetik datorren, ondarrutik datorren, refuxiatu batek bere backgrounda izango duelako, hemen dagoen ere lagun kuadrilako ametsak ezberdinak izango dira, familia bakoitzaren ezberdina izango da, bakoitzak, eta kideak eurak oso ezberdinak izango dira artien bebai, bakoitzak izango du bere testu ingurua, hori guztia ongi josi behar zen bebai, eta kontakizunean, amaiera bat behintzat badauka liburuak bebai, ezta? Bai, nik nahi nuen aniztasun hori ere agertu, beraz. Ezin dira pertsonaia guziak, pertsonaia nagusiak izan. Nik nahi nuen emazte gazte horren ikuspegitik kontatu, beraz, liburu guzia pertsonaia horren begietatik ikusia da. Baina besteek ere behar zuten leku bat. Laurendiaren ikusmoldea duen jendeaz aparte bat dira, beste batzuk badira arrunt gaiarekin kontra direnak, beste batzuk Laurendia baino hainitzezen gaiatuagoak, haien inguruan egon dira ieslariak eta ieslari horiek integratuagoak dira batzuk, beste batzuk gutxo, hori guzia, aniztasun hori nik nahi nuen ere entxeatu sartzen. Baina gero, noski, berez hautatu behar da eta 3-4 pertsonaia dira hasieratik bukararat agertuko direnak eta besteak 2. mailakoak dira. Baina 2. maila horretan ere lekua egin dut albezain bat jenderi eta kontziente izanik sortzen dituela galdera berriak eta ari berriak, baina beharrezkoak zirenak egoeraren konplexutasuna ere aipatzeko. Pertsonaia horiei tirakabe bai, gaur egun mai gainean ditugun gai asko, esate baterako etxebizitzaren badau mai gainean Ipar Euskal Herrian etxebizitzaren arazori hizkuntza bera. Esaterako be bai, gogoeta asko. Euskara irakasle izango da, Laurendia, eta ematen digu gogoetarako Maider lagunak eskatzen dionean unibertsitatera joateko, hitzaldi bat ematen esate baterako ikusten duen panorama eta bar, badauz gogoeta ezberdinak. Gai horiek ez dira gaurkoak. Gai horiek hasi ziren duela aspaldi eta hori iraundute, eta iraundute garai guzi horietan zehar, gehiago edo gutxo garaian arabera, eta gaurko egunean segitzen dute hori zaiten. Euskal mugimenduak izan dituen aldarrikapen horiek guziak hor dira aspaldian eta batzuetan soluzio bat atxematen dute edo bide bat, baina beste batzutan ez, eta gaurko egunean segitzen du Baionak ber gogoeta edo ber aldarrikapenekin. Hizkuntzak ez du ofizialtasunik, etxe bizitza bat izatea zaila da, lanaren aldetik ere nik uste ez direla orain, ez da hain erresa lan on duin bat izatea, nik uste klase borrokaren giro hori oinu hor dela, beraz, liburuaren hasieratik eta bukaera arte hori izanen dira ere bai. Selman lanetan beste artxibuak zeharkatu zituen hemendikan pasatu baino lehenago. Eta horien artean Burgoseko konsulatuaren artxibura juntzan bizitatzen. Han konserbatzen dira 16. mendeko itsasuntzien polizak, gaur egungo aseguruen polizak bezala. Eta ikusi zuen Gipuzkoako herri batzuetako itsasuntziek zirela bereziki Ternubara joaten zirenak. Berehala konturatu zen Gipuzko aldea etorri behar zela eta etorri zen notarioen dokumentuak ikusten. Berak garai hartan ez zituen instrumenturik dokumentuek zeintzuk ziren banan-banak zeintzuk ziren jakiteko. Baina berak trazen bila juntzen. Eta lehenbiziko gauzak topatu zituenak izan ziren traza horiek, ez? Adibidez, ahalordeak, podereak. Hau da, pertsona batek beste pertsona bati ematen dion eskubidea beste leku baten haren izenean aritzeko. Arkitu zituen, marinelek emandako podereak Ternuan utzitako ondarean bila alizateko eta horiek eskatu alizateko. Orduan, dokumentu apal eta xume batzuetatik abiatuta
konturatu zen, ze garrantzia edo zenbait datu bilatu zitzakeen hemengo dokumentuetan. Segurazki dokumenturik garrantzitsuena da gaur egun ezagutzen dugun San Juan baleontzia Albaolan eraikitzen ari dena, honen lehenbiziko aztarnak eta honen inguruko hondoratze lekua. Berak aurkitu zuen dokumentu hori, baita ahalorde bat, eta dokumentu hori klabea izan da gaur egun horren beste indarra hartu duen egitasmo bat ezagutzeko. Topatu zituen ere, Kanadan, hau da, Ipar Amerikan sortutako lehenbiziko dokumentuak. Harritzekoa bada ere, Kanadako dokumenturik zaharrenak, dokumentu zibilak, hemen daude, oinetik daude. Adibidez, topatzen ditugu, han emandako testamentua, oso dokumentu interesgarriak direnak, datu ez josita daude. Bai San Juan ontziaren inguruan, edo baita jatorrizko Kanadako dokumentu horiek bereziki garrantzitsua dira eta bereziki nolabait gaur egun gehiago begiratzen dira, gehiago aztertzen dira. Shellman lana gaur egun bezala ikerlarien lanak gehien bat artikulen bitartez jasota daude. Gurean, berak publikatu zuen itsasoa bildumaren barruan, publikatu zuen tomo bat, nun gutxi gorabehera haren lanaren laburpen bat jasotzen den. Eta hemen ikusten ditugu zer nolako aberastasuna daukan, zenbait atal ezberdin hartu zituen, berdin aztertu zuen ontzigintza, adibidez, balearekin lotutako ontzigintza zegoelako, berak aztertzen du jaskera, eta orduan jaskeraren inguruko gauzak, hizkuntza, harremanak, hango inuitekin, hango indioekin, orduan, atal guzti horiek leku ezberdinetan jaso zituen, baino laburpen gisa, liburu hontan, itsasoan jasota dago, eta hau da, askotan erabiltzen den haren lanaren nolabait aztarna edo lanaren emaitza printzipal bezala, hau hartzen da. Desagertzen duan, esan dugun, sasoi baten, deskribapen zehatza, deskribapen asko eta gai ezberdinei dagokionez bai, lana, hori ere suposatzen dudalako lan handia izan dela idazle moduen guztia, paperaren gainean jartzea. Girotzea. Bai, eta hori ere biziki gustorat egin dut, giro hori berriz ekartzea, lekuak, musika... Musika. Bai, baina musika parte da, gure historiaren parte da. Giro bat edo gertakari bat horretzen dugunean, normalean, hasten bagira pentsatzen soinu banda ere badugu, eta haudan, horiek idaztenaren nintzelarik etortzen zitzaizkidan gogorat, eta nintzen, behar bada zerbait egiteko horrekin, girotzeko eta ekartzeko zerbait ez dena kondaketa bera, baina kondaketaren paraleloan ekartzen du nik uste zerbait. Eta gainera, garai biziki oparoak musikaren aldetik, aniztasuna handia, musika hainitz, genero desberdinetakoak, talde hainitz sortu ziren garaian, iraunzutenak ere aski luzaz, eta historiaren parte dira. Nolako harrera izan du liburuak, ingurukoek zer esaten dute, atzera begira jarrita gaudelako, baina oso tarte laburra da. Gutako askoren biografietan, hau bizi izateko aukera izan dugu. Nolakoa da? Jendeak honela gogoratzen du? Orduan irakurri dutenek, ez dakit lagunen iritzia beti fidagarria den, haiek erraten dute gustatu zaela, eta berriz ikusi dituztela haien gazte denborako leku eta eszenak. Gero beste maila batean, eta hor biziki hunkigarria izan da niretzat, beren iritzia eman didate hain zuzen ere Laurendiaren kasuan egon diren jende batzuk. Gero atxilotuak eta kartzelatik pasa zirenak, eta horiek errandidate beren burua ikusi zutela hainbat aldetatik hor, eta horrek zinez postu nahu. Hor bai senditzen dudalako,
parte batean asmatu dudan historio hori hala ere hurbil egonda errealitatetik. Ze historio honetan gauza batzuk errealak dira, entzunak edo irakurriak edo eta beste parte bat behar duzu asmatu. Eta asmatze hortan nire buruari ez nion libertate gehiegi eman nahi nuen hala ere fidela egon. Eta 3-4 pertsonek errandidate sentitu zutela garai hartako beren bizipenak berriz sentitu zituztera eta hori plazer bat da, hori entzutera. Bagoaz ikasten esango nuke, eta emakume idazlei eskerbe, badaukagu gero eta zabalagoa den abaniko bat danok irakurle moduen bebai, baina bagoaz ikasten historia handia gauza bat ala, historio txikiak beste bat, baina guztia dela garrantzitsua, oso garrantzitsua dela guztia. Bai, historia handia bilkura handiena eta pertsona handiena arteko batzutan bilera bakar baten inguruko historioa da. Eta historia handi hori etzen posible izanen aurretik beste hainbat pertsona ezparire egon haien historia txikiekin eta haien ekarpen txikiekin historia handiak ez zuen leku hori izanen edo etzen berdin gertatuko nire ustez. Eta nik uste historia sozial horrek ere baduela importantzia handia. Nik uste bideak berez badu amaierako gertakariak bezain bat importantzia. Kontua da, amaierako gertakaria historia liburuetan jasoa dela eta bestea ez. Eta ora pixka justizia pixka bat ere ekarrituko. Goia jauna, lagundu! Geldion! Gizon hori ez da dirudiena! Guztiok dakigu hilbeltza hila dela. Hilbeltza bizi da eta biziko da. Baztanen, hilbeltzaren 20-26 eginen dute. Hori da kontatu dizun ipuina, baina ikusiko da. Ze altxatzen dute zure hitzek? Ezerrez, mareatu nahi zaitu kopon! Erran egie, enazazun hasi. Maiatzean egin nahi dugu, horregia. Neguan hotz gehiegi egiten du udaberriak aldiz. Turistak eta jende berria ekarriko lituzke. Nola ba? Erraiozu bezurra dela. Erraiozu favorez. Edo ez, txiki. Akatu zaitezte zuen artean, egitan. Ni banaiei beltzarat! Jasotzearen bali hori. Askotan testigantzen bidez eta egiten dana, eta esan duguna, bagoaz zabaltzen bebai ikuspegia, eta historia handia bi hitzekin kontatzen dana, hau gertatu zen, hau. Testigantzak biltzen ari gara, baina bestelako lan bat da hau. Estelako testigantza, estelako historia, azkenin fikzioa da, literatura da, baina badauka esan duguna, errealitatetik bebai, literaturaren bideak, bestelako bide bat egin dezake bai, memoria kolektibo horretan. Nola ikusten duzu, liburu baten biltzea hau dana, fikziozko liburu baten? Nire ustez, lekukotasunak, egiazkoak gutxi egonen dira. Egon dira batzuk, pertsona batzuk egon karaktera hortakoak izan direlako eta agertu dute, eta esplikatu, eta publiko egin dute, gutxi dira, eta nik uste dut besteek ez dutela hitz eginen. Egonen da hor distantzia hori denboran eta nik uste komingautarik hor ez du neork eginen, edo gutxik. Eta hor nik uste balio zuen hori ala ere jasotzea. Ez galtzeratuzteko eta ere gure historiaren parte bat delako. Eta ondoko belaunaldiak mehesi duterako ere jakitea egon direla egia desberdinak, ez gure historiaren kontaketan egia desberdinak bat dira. Euskal literaturan gero eta lan gehiago bada, garai horri buruz, bakotxak ekartzen du bere egiaren bertsio bat, eta nik uste ondoko belaunaldiek dena beharko dutela. Ez baitute gaur egun 15-16 urte dituzten gazteak ez dute ezagutu garai hori, eta dena da irakurriko edo entzunen duten horren bidez jakinen dutena, aipatzen bazaie. Eta bederen tresna guziak ukaitea, balio du, tresna bat gehiago ukaitea, beste ikuspegi bat ere adierazteko. Eta zauri horiek iztera joan, liburuan ikusten delako bai, denpora pasatuko da,
nahi izan edo ez nahi izan, nostalgia hori izan edo ez izan, denbora aurrera doa eta bestelako erronka batzun aurrean kokatuko gara, eta esan dakoa jaso zer izan den, eta hitz egin, alden eta sanuenean hitz egin, eta ahots guziei beren leku emanez, bai. Nola ikusiko zenuke, Laurendia gaur egun? Ez dakit, zer eginen luken liburua bukatzen da 2015-16an. Ez dakit bat ere zer eginen luken gaur, baina uste dut ondoko urteetan beharko lukela asmatu bide berri bat. Ez du segidarik izanen momentukotz, baina behar bada egun batez bai. Zentzuz kontrako olimerikak dira, Edu Arliarrek mundu osora zabalduak. Umore zoro eta zentzugabea, irudiz jantziak liarrenak eta euskarara ekarriak igerabiderenak. Aforismo liburu batekin dator Urkiza oraingoan letren lurraldera. Lerro laburreko hausnarketa sakoneko lan honetan, esaten denaren eta ez denaren arteko tolesdura eta izurrak agerian utzi arte. Infinitua mihi batean liburu gogoangarriaren ondotik etorri zitzaion Ballejori, liburu hau idazteko enkargua, eta bertan bildu ditu irakurketari buruzko ideia eta gogoetak. Liburu goxoa eta mamiz ongi betea datorrela esan du Fernando Reik itzultzaileak. Nire azken denboran ematen ditzer pentsatu literaturaren ezagutza eta zabalkuntzak. Iduritzen zait literaturaren ezagutza gutxi zabaltzen dela eskola eta heldu artean ere bai, eta iduritzen zait literatura hainitzetan erabiltzen dela hizkuntzaren baloratzeko edo hizkuntzaren estetikaren aldetik plazer hartzeko edo hortik ikasteko, eta pentsatzen dut beste funtzioek ere badutela beren lekua, bai gure historiaren lekukotasunak ematen dizkiguten einean, eta baita ere ikuspegi soziala edo humanoa ere ematen aldutelako garai batzuei buruz edo gaurko egunean bizitzen dugun realitateari buruz. Eta nahi nuke jakin zer egin, baina zaila da pentsatzea nola bideratu literatura klasikoa eta gaurko egunekoaren ere transmisio eta zabalkuntza hori.